Jose Luis Artola Zuloaga edo Josepo Artola, Diako presidente ordea, eskerrik asko, gurera etortzagatik. Bai. Nogako 25. urteurren aitzakian kafe garai izeneko atala jarri dugu martxan, eta beraz, ezer baino lehen, nun zeunden zu duela 25 urte? Ez naiz goatzen hilabete honetan nuneon, baina goatzen ez Agustun urte honetan nuneon, eta izan zen Bieskasen ondu zen kanpin baten ez behar gogor bat, eta goatzen ez urte, gandara 25 izan zela, eta area jonginela han laguntzea ere, batzen ez hoian neola eta Eusko Jaurlaritza ditu zaten, eta behartzala igual jendia hasiera batean koordinatzeko laska juteko, eta batzen naiz garazi txikila esan, hilabete, eta zan nion Andriai. Ilma, Bieskasean nioa, non dago? Ez dakit, esate, Hueskaldean. Batzen naiz, 15 pasatzen, tunelatik gateak, izton Lanbroa, ez nure ez da ikusten, holako gorantzi azkat, mira. Eta gehoan topatu benduna, baina, bueno, izan zen, bestelako lana. Egun askotako lana izan zen, edo? Bai, ni bere zehondu nintzen, pasan ditun gainaz bi osoik loin gabe gainaz, eta izan zen lana, eta geho, pixkate angua ja moldatu endunean, orduan bajoia, eta etxaboltatu nintzen gainaz, ni mai esan nion, zeitu nator, bihar, izango jonda etorri. Luzatu gintzen. Bai. Ez behar hori ezaguna da, oraindik orain, ze Euskaldun asko ere harrapatu zituen, ez? Ez behar harrak. Bueno, beste ez behar handi bat egia bizitzen orain pandemia, ez? Ditxosozko pandemia, ez egitzuk maila personalean, nola eraman dezu pandemiak ekarri duen guztia, itxialdia, maskara, ezin lagunekin lehen bezala ibili, persona gutxi batzuekin bakarrik elkartu ahal izatea, nola eraman dezu etxean hau dena? Pandemia momentu gogorra horiek izan dira, ez nahiz asko kontuatu berez Diako lanak koordinatzen ibilikalako, tope, orduan eguna pasatzen duen oso arrexo. Izan da alde hortatik, eta gero ni azkenean dakat suerte bat, baserri baten biziniz. Orduan alde hortatik, ni pandemia eta etxean joan beharra beste batzuk joan dudian bezala ez dut hain gogor bizi, eta alde hortatik suerte handi eukiet. Orduan, alde hortatik ez da inbeste inok izan, baina beste aldetik horiz jantzitako arlo hortan oso gorra izan da, berez, porque momentu bakoitzan zeon aldakita bat, behar arraro bat, porque dena izan da oso arraro, prepatuta gaude, prepatu ginen eta gauzak iteko, baina olako bat iteko, ez, orduan momentu hortan izan da dena egokitu, lan politia izan da, ni uste beti mila eta mila esketa askotan esango eta elkarrizketa honetan, dazkau biztanle zoragarri batzuk, berei esker bizita dia. Azkenean gure 180 horrekontua biztanleena da, Gipuzkoarrena. Biztanleen ekarpena, bitartez finantziatzen. Bai, da. Orduan, bazkide mota hori erabiltzen da, eta geho beste bazkide batzuk dira bolondresak. Bolondresak den eman du. Bueno, altzuenak, ondo dira batzuk zintzatea, gurasoak, hori dena koordinatu, izan da oso intenzioa da. Alde batetik politia izan da, porque ikusi dugu ostea ere gai izan gehala erantzun bat emateko. Orduan alde hortatik guain behiratuta, esatezu, hasi ondo, zen gauza ditugu eta zoragarri ez. Zeinan prepatuta daude hortako, eta, prepatuta hontako ez ginen, baina egokitu gira. Egokitu intzate eta asmatu soluzioak topatzen. Eta hor, adibidez, herritar batzuk ere modu maila personalera implikatu dira eta zu ere asko lagundu dizuete. Bai, hemen, beira, Usurbien esan nizuke, daudela talde bat, jostun talde bat, emakume batzuk, ibili dianak maskaria josten, preparatzen, patroiak egiten, hori egin behartzaile, ez dakit, omenaldi bat. Eta geho, bi pertsona bereziki bego, bertzerikoa,
Eta Josean Rodríguez, bere bizi guztien ibilea telakin eta representante bezala, eta gogatzen naiz netxea jozala, konfinatu garaian telak ekartzea, bere almatzen zakan guztia ekartzen gu banatzeko, olako jendia izan da, vamos, txapo. Jendea oso eskuzabal topatu dezue bidea. Berez, politia izan da, porque jendia ikustezu laguntzeko zeola, ez? Eta hoi Gipuzkoarrok barruan dakau. Eta ni beti hoi goira ipatzet, ez? Hoi oso gauza politia dela, eta hemen momentu oso betxiak izan dira. Gainez, emozionat dutena izan. Eta baloratu behar da, eta eman bartzeko garrantzia, ez? Bai, hoi berez, dakaun indarra, jendiakin, hoi zoragarria. Zailtasunen aurrean elkar laguntzeko, ez da? Ikustea jendia deika, ez oze behar behazue, esan aldeten nahingoet, alde hortatik... Olako deia jaso dituzu? Bai, pilo bat. Nik batzen naiz, batien izan zen, baina ze bakizu sare sozialetan pixkatu biltzi ganak, izan zen momentu baten esan genuen, maskarillak behar ditugu, oin nahi ditugu. Bueno, ni uste gure posta elektronikoa eta gehatu zala, petao. Esan zen, jende pilo bat, eskeniz, ni bakat josteko makina ez dakitzen, eta kontatu nekin, eta eskeniz zen. Gainezka, ez ezin erantzun, ez? Karo, ez gendun materiala, gendun aukera eta material moitzeko, koordinatzeko, logistika, ikusi dugu gainaz, gaitasun handiak logistika mailan, ez? Orduan alde hortatik, horrelako ez behar batien, logistika ze indarra hartu duen, eta ze garrantzitxo izan da, ez? Bueno, zu, Gipuzkoako Diako presidente ordea zea, urte asko egin dituzu Dian, gezurra badirudi ere, zu etzea Diako profesional bat, etzea liberatu bat, zutzea voluntario bat. Hoi da, behin ez de xoxi kobratu, baina ez du ez esan, ni beti izan duet profesionaltasuna ez daula soldatan. Eta nekin ibilian guzti beti izan diet. Gauza kondu iteko, azkenen inbiar dituzu gauza kondo, gainaz gu pertsonakin ibiltzea. Eta orduan arlo hortan oso seriotasuna ondiakin hartu behar dira gauzak. Alde hortatik, beti izan dira bronkak ezi profesionalak, ez profesionalak gari esarlo hontan, baina ni ez dut baina zertxeo kobratu, asko ikasiet. Diari asko sordiet. Baina ez dut xoxik kobratu. Zuk zure ogibidea dezu. Bai, dakat fallo bat, ez ni esate jota akatxe kronologiko. Akatxa bat dakat, bai, nire hori esaten. Baina azkenean jende pilo bat dago implikatuta zegoen zegozetan. Nik uste betikoa hemen dauna, o dantza taldean, o ez dakit dauna, eta ni hori jazteko aukera hori hartu nuen, eta berez. Eta nun datorkizu zuri urkoa laguntzeko bokazio? Etxetik datorkizu, inguruan ere bazenituen Diako voluntarioak, nola sortu zitzaizun zuri? Ni hoi askotan kontatzen, porque oso berizi izan zen, batzen nire ama oso gaixoi jarri zala, 87an, eta pasan itun, ez dakit, 3 hilabete gaba ustik, nire amakin gaba pasatzen duen ditzen. Hospitalean. Eta kasualidadez, bere lehioa ematezun, urgentzita. Eta nik uste nitunik, garai hartan, horiak eta gorriak. Diakoak eta gurtze gorrikoak, area eta honia. Eta ez dakit nola esan nion amai, gainaz oso gaixo jarri zen, eta esan nion ama, hemen dikatatzen zenean, hor sartuko naiz, zozeitean. Eta hortik hor hazin ditzan, porque kasualidez ni orduan lasarten bizin ditzan, eta dia sortu berria, hilabete batzuk zazkan, eta esan zaten txoferra behar ditu. Area jo naiz, eta orduan hola hazin ditzan. Eta hola hazin ditzen. Bai, ez da festa, ikusten. Bueno, zure seme alabak ere ikusi ditugu, zuk daukezun kamiseta jarrita eta asistentzia lanak egiten, ez? Errexea izan da transmisio hori seme alabekin? Hombre, hemen nire seme alabak ikusi du hoi, ni baina ez diet
esan... Ez dituzu behartu? Ez, ni behin ez diet esan hemen esati nahu, behariek ikusi du, eta, bueno, egunero zehose bazion, zukaldean beti gafaitan, komentario batzen, beti zehose aipatzezan diare buruz, klaro, besteran italkiak inean, bueno, ni guatzen naiz, Mikel dia gorrotozula momentu batzutan, eta gaxua ni guatzen naiz... Mikel da, semia. Mikel, bai, txikila. Bueno, txikila ja 25 urte. Oita, Mikelek azkenean, 8, 5, oita urte Mikelek. Ni guatzen naiz, egu berri, gabon gaua baten, horrori joan gizon bate galdu zala, eta beak opariak iriki behar, eta orduan zekin ja olentzero zeintzian, eta batzen ez behar mak esan ziola. Aia etorri arte, ez da irikiko. Eta ni batzen ez, txaiatu, ez dakiz horretan, kistu muturak entzola. Eta beti, eta naizta hoi gertatu. Olako esperientziak izan? Beraie, bueno, Mikel guain erizaina da, eta beak guain erizain bezala doa, gaina zubin pasado COVID osua. Orduan, alde hortatik, bai, sortu zaie zehose, baina igual launtzeko rollo ikusi duela etxean, baina behin ez diet ez esan, sartu zian automatikoki. Bai, ikusi zuen, sorospen ikastaro bat, ni beti izaten nula, hoi eskolan ikasi behartzala, beraiek ikusi diatenei askotan igual tokatu delako sosez beharren bat, eta ikusi izan du gainitzela behintzat aurreneko asistenti emateko, eta nire uste hoi izan dela igual bere txipa, sorospen ikastaren gara. Aia, sorospen ikasten gara, baina ez naiz dian sartuko. Oso no, ez sartu dian. Jo zintokita, baina dian ez. Batzen ez, olakoak etokatu dian. Bueno, guk gazte jendeaz ari gara, zure seme alaba gaztea dira, eta maiz adin bat dugunok, gazte jendea epaitzeko joera dugu, ez direla implikatzen, pantailei pegatuta bizi diela, baina dian esate baterako eta usurbilen beti ikusi dugu gazte jendea, ez? Nola edo ala diari lotuta, ez? Ez dakit oraindik hala dan eta ez dakit gazte jendea oraindik apuntatzen den voluntario lanetara, zuk nola ikusten duzu barrutik hau dena? Ni gazteak beti gazte aldena, eta beti defendatuko ditut. Jendea ez denean olako gauzekin, izango dira, behin momentuk, neseme alabak ibili dira pantaiakin. Beira, ni etxean ikusi izan dut, azkenien, baina ez, gaztiak, diako gainaz indarra handi bat gaztiak dira. Gaztiak izan dira, eta gaztiak izan behar dira. Zein da arazoa zo esaten dira, guain hainbeste jendea sartzea, azkenean, diaren arazoa izango da, proiektu erakargarri batek zekartzea. O bestela gizarte aldatu indala, eta guain ni uste bestelako, hainbeste gauza nola dauden, laguntzeko, gaztiak laguntzeko daude, baino, inbihartzaile proiektu erakargarri bat eskaini, eta horren arabera beraiek ikusiko du, haber zu dakarkizun hoi, berentzako erakargarri da, no? Orduan alde hortatik beti, gainaz, gaztiak eta gaztien asko kabreatzen ezko, que los jóvenes no son solidares, jende gaztia da la bomba, eta nahi duena da dakaten indarrakin, gauzakin eta gauzak aurreratea, eta alde hortatik pandemian ikusia, gaztiak izan dira txintxoenak, nahiz eta beste ozeinek izango nahi duna, baina gaztiak beraien adinakin nola eotia, eta bizi duena bizitzea, eta guen esango nuke pantaiai esker, igual, baina hori ondu dira txintxo. Adindua baina txintxoa dago igual. Bai, hasi eran, guain igual esango bat, keba gaztiak, gainaz gazte jendeak beti gehatzea laukin, baina badaude beste 80 hor daudenak eta oso implikatuta eta saltza guztietan sartu. Bueno, adin badugunok ere, dia errepideko asistentziarekin lotzeko joera dugu oraindik, baina
zuen eskaintza ere denborarekin asko diversifikatu da, ez? Zeintzu dira gaur egun diaren lan lerro nagusiak? Edo zeregin nagusiak? Zeregin nagusiak, beti bezala, erreskateko lan eta pandemia sortzela olako ezbeharretan, baina ezbeharrak ez daude egunero eta eskerrak horri. Ni jende guztia ikusti gunean gaudela, ez dakit, fugozela, ez dakit, esaten du, etorri zate, digo, baina ez du golpi jo behar. Alba ez dezagun golpi jo behar. Orduan, prebentzio lana eta diakoin eskintzin duen arloa handi bat, eta gero gizarte zerbitzetan ez dakiz zenbat lana, zenbat beharra da hon, eta... Adibidez, adinduekin eta... Adinduekin ospitala eman, adinduak, gaur daun beharra handia izatea, adindu batek eroitzea gabian eta zeinek altxatzegu lurretik. Eta hori beste batek esango, hori ez da urgentzi bat. Ojo, ez da urgentzi bat. Eotia lurrian, komunian hankazgora eotia irristatu zalako, eta zintzala moitu. Hoi ez balima ez beharra, izango ez beharra. Eta holako sapillo bat daude guain, azkenean sartzen egia denok. Eta berez, guain pandemia asunto honekin. Ez dakizu zenbat, atxona monak egongo dira etxian, sartuta, igual urte bete atea be, eta horiek denak, gure erronka bat nik guain ningo nukeena, izango ditzateke, nun daude, kokaten behar ditugu, eta benga, guazen, hola, umek, nizte guazen papa. Guazen, voltate matea. Paseatzea. Hoi da, porque zuek bestela pasaduena beraiek ere hor txintxo, o beharrez txintxo du da honeiek, merezi du, kalea teatzea. Beira zertazain izan, ez nahi sartzen bestelako gauza berezi batzukin, moldatu behar dian, ez dakiz ikastorekin behar dian, ez. Hartu, zure, ez dakit, portalian dakasun atxon bat, que igual galdetzen basu, igual urte bete damaki, ezin dezula jetxi eskaia dodelako, goi deitu. Gu bazkau tresnak eta bakau jendia hortako prepatuta. Baina geho voltate emateko eta parkien oteko o elkarrizketatxo bat egitzeko banku batian ez da ze asko behar. Eta asko eskertzeko lanak dira. Bera, ze errex. Bai. Bueno, pandemia zari geha, ala beharrez, zuen lanarekin ere oso lotute egon da, eta pandemia hasi izanean, material falta handia zegoen, eta zuen almazenetako osasun materiala Osakidetzaren esku utzi zen duten, hori Maider Makaza kontatu zigun, pandemia hasi izanean, nagoak eskaini zigun elkarrizketa batean, okerez banago, buzoak, guanteak, maskarillak. Gero, material hori berreskuratzeko laguntza eskatu zen duten, eta iaz zuk Diario Oskon elkarrizketa batean esan zenuen. Eusko Jaurlaritzari materiala berreskuratzeko laguntza eskatu dugu, baino ez da ezer iritsi. Oain urte bete pasada, iritsi alda material hori. Laguntza hori jaso aldezu azkenean. Oain sortze zait betiko momentu hori, txintxo portatuko nahi, ez nahiz txintxo portatuko. Ez zaigu aiatu, ez da iritsi. Ez da iritsi eta... Bueno, ez dugu esango etxita gode, bai, arraroa da, gainaz, ni uste gainezka, bueno, txintxo portatu honez, eta esango gainezka daudela, eta igual, ezin duela, o beste osak betetzen nahi dela, baina oso lotxagarria, berez gupezelako erakunde bat, dena ematia eta kasualiaz prepatuta ginen, hor gintuen gordeta eta guain ikustea. Ja ez da dirua, Osa, ni horrekin gaina zarrapatzen dira zu pixkat beroxa. Orduan, amorra handi emateo. Bera, Zergatik material hori erabiliko duzu berriro beste zerbitzu batzuk eskaintzeko. Berez, olako momentuak sorte zaizkitenean, erdi kaberatu xamar jartzen izenean gure... Administrazioarekin?
hola izango da. A ber, denetatik dago, Mira, Foru Aldundiakin izugarri izan da indeun lana, PCR-ak iten... Gipuzkoako Foru Aldundiarekin. Bestia, osea, izan da, gainez topatitugu lantalde zoragarri bat, beharra handia zagaten, eta gainez beharra hori. Eta izan da, igual aurreatzen nahi nez, baina izan da, beharra hori zakatela esan digutelako. Olako beharra dakau. Esan dugu, gu gai gehiago egiteko, nola gai zeatela. Hoi komentatu edo. Baina beste aldetik, ni hola jartzen izenean hainbeste urtetan, beste lagunezko ez dakit nun egon itzan, administrazioatik balima, gauzat esango izut. Beine, etzaigu astu behar, horiz jantzita dauden noi, zinentzako ite deun lana. Eta horre balio. Eta administrazioan da dela, etxingo dugu, ikusiko dugu, o etorriko da vuelta, ez dut esaten txarrea jota, beti ongo geha launtzeko. Baina beti ongo geha launtzeko, porque lan eite dugu biztaldentzako. Eta administrazioan dauden batzui, esango nieke, zuek zeinentzako ite zuen lana, ez ahaztu beina. Porque horrek eusten nahi. Eta horrekin ni uste erantzuta. Orduan buzo batzuk ez berreskuratzea, esatezu. Beste aldetik... Baina zuen kaxa erosi badiko zen dituzten orduan? Eta erosingo ditugu. Baina egon du dia hor, enpresa batzuk ere, esan duenak barnaniko enpresa bate, ez dakizten guante kaxa eman zizkiguten. Alde hortatik jaso dugu bestelako. Baina ostea, biztanleak, hemengo enpresak, ikusi duelako, materiala hori dena beharrezkoa zen, eta ikusi duelako gu behar danean, gai gala, materiala ostea tokin jartzeko, eta behar du nahi laguntzeko. Bueno, pandemian ere, beste lan batzuetan ikusi zaituztegu, pandemia hasi aurretik egingo zen dituztenak, esate bateko PCR probak, ez? Bai. Hortan ere, adibidez, ezagit, Getarian, Txakolina, matx biltzek... Hoi sortu zen, mira, horrekin anekdota bezala kontatuko nizuk, Guatzen nahiz, deituziala erizen batek, esentzien lan egituna, eta esantzien, Josepo, gainezka daude, eta arrantzaleak... Arrantzaleak izan zen, unik guatzen nahiz, arrantzaleak daude larri asunto honekin. Zein behar da, hau eta hau. Materiala zuek izango zen, momentu hortan, materiala berezia zen. Eta esan ziguten, bai, materialak hau nahi dezuena. Digo, bueno, lasai, porque gu jendia jarriko, orduan, Mikel bat bezala, ufitik atea, arrantzalen gana. Eta Mikel bezala, jende pillo bat, bolondez pillo bat, PCR-ak egitea. Porque etzan bakarrik erizainak behartzan jendia PCR proba horiek lehenbailen kartzeko Donostia niguatzen, arreneko momentu izan zen Getarian, Pasaian, gainaz direzio taldean, esan unian PCR egin behar ditu arrantzalei, esan zaten, Josepo, ¿qué pintamos? Digo, pues sí pintamos. Claro. Sí pintamos eta guain beharra hori dago eta hain behar dago. Eta erizain pilo bat eta jende pilo bat turnoa doblatzen, lantokitik gatea geopezerra egite. Geopezerra izan zen, geotxagolin izan zen, izan zen zaharren egoitza guztik, ni guatzen ez aurrenekoan nikun itzala eta zan onkigarria, etonakan ni ostea etonan jotzet igual gertu gona olako. Baina oso onkigarri guztean eta berez PCR-ak, zu esan dezuna leheno. Dia, PCR, guain dela, ez da dit, zenbate esango nizun. Imanol, zertaz aizea. Dia, olako gauza egiten, baina olako gauza pila tentugu. Egokitu gintzate. Bai, maskariak egiten. Eta behartzan. Azkenean, logistas de... Bai, o materiala matena, o beste pantalla horiek, 3Dko lantalde bat sortu zen hor, baina beraiek zakaten aukera,
maskaiak iteko bere impresoran bidez, baina etzakaten infrastruktura bat materia bila jo banatu nontzon behar areaman ez dakiz, eta hortan ikusi dugu almen handia izan duela garraio lan hori egiten koordinazio lan. Bai, batez ere koordinazioa. Gero beste erronka etorri zena, Maider ez da kontatu zizun, baina batzen esan zigutela botika banatu behar dira. Eta behar dira, baina ez nahiz zenbakian, ez nahiz batzen. Ez zintzen etxetik atera, eta orduan jende batek botika bila juteko jende adinduak. Karo, baina inbiartzen, Eusko Jaurlaritzak etzan gai horieteko, orduan, aiatu zen como otro con cariño marrón. Hau iteko, zentrala daka, 24 ordu zerbitzua eskaintzen duna, behatzi lausei bibi hortan, eta horren bidez, gure hor koordinazioan ibiltzen diana langileak beraiek ere begisa turnoa doblatzen. Igual 2-3 pertsonateko turno bakuitzen, oza, kriston lan egin duen. Bai, izan ere, eta zerrenda guztik hartu, bakuitza ideitu, farmaziakin, botika, itzein, jun, hartu, eaman, jo konprak, hori sortu zen. Erosketak ingartzen, hori ere oso politi izan da. Bolondezak horrekin pila disfrutatu da. Disfrutatu, zena igual jende adindu beldur, baina erosketa inbardet, eta zuek gintzen duten. Holako gauza oso bitxiak dia esatezu, lehen esan dezu ambulantzin, nire ambulantzin txoferra bezala sartu ditzen, bai, PCR, maskarillak. Holako gauza, bai, izan da, bitxia izan da. Bai, bueno, deno eragin digu pandemiak eta zuek adibidez, lehen aipatu duzu, baina kultur eta kirol jarduera askotan ambulantzikin egotezate, bazpare prebentzio lan hori egiten, dala kiroldegien pailasoen emanaldian, edo dala kontzertu bat ezekin nun, edo dala futbol partida, edo eskubaloi partida bat, eta askotan lan hori egin duzu. Hori dena, erori egin zen pandemiarekin bertan bera giltu zian jarduera sozial guztiak, kirolak, kultura eta hilabete horietan, zuek lan horiek etzen dituzten egin. Eta igual jendeak ezaki, baina lan horiek egiteagatik neurri batean finantziatzen da dia, ez? Bai, berez, holako lanak segun zer erakundeak dian eskatzen denak eta saiatzen ginen, diru xoxa batzuk berreskuratzen. Modu simbolikoan, zerbait? Hori izatea beharra, ambulantzian beharra, bi aukera azkazu, goi deitzea, o ambulantzia pribatu bat egin. Betidanik nola lan hori gu gindeu, bai, egon duia, pandemiakien hori berez erabat jetxi da. Eta alde hortatik ere, ikusi dugu diru aldetik, baina ere ez dugu gaztoekin. Orduan, eta bolondeza ez dira geldik egongo. Hoi jarraikutuko bazun, igual erosketa ez genitu ningo. Orduan, alde hortatik oreka bat mantendua, eta berez gainaz, goain oso zaien gozaigu, etorkizunean hori berreskuratzen. Goain jendia berriro bueltatzeko eta konpromiso horrekin asteburura horrekin bolondresa asko eman du eta beste gauza batzuk ikusitu eta guain izango dugu krisialdi txiki bat ni uste talde hortatik. Berez jendia ni uste deno behar duelako ez dakit batzuk ondartza jun, bestiak belarra moztutzea. Bai. Bueno, aurten otsailean, babes zibilaren merezimendu domina jaso zenuten eta pentsatzen dut, olako errekonomizimenduak, nahiz eta zuk jaso, pentsatzen zuk buruan izango dituzula, zu bezala voluntario lanean aritzen dian jende anonimo horiek guztiak, ez da? Bai, ingendu... Eta horientzat izango da oso importantea, ez? Estatu mailan ni uste errekonomizimendu haundienetako bat dela. Alde hortatik izugarria. Berez, hemen ez duen jaso errekonozimendu hori, erakunde aldetik, estatu mailatik jaso dugu, eta hori ni esateten bezala
denona da, denona. Bai ambulantzi biltzena, atxona eta erosketa egiten egileana, edo dirua jartzen adiantzako. Horrekin... Aportazioak egiten dituzten. Bai, berai esker da. Ni igual egon nahiz ez dakitzen bat ordu, baina ni guatzen ez hasi ginean gasoia guk jartzen dela dirua, baina guain ez da horrela. Ja, oso zaila goin bolondrez batei esatia pon dinero. Orduan alde hortatik olako horrekontzimenduak da gasolina puntu desente bada berriro jarraitzeko behintzat ikusteko zure lana baloratua dala. Bai. Bueno, ezakite, badago jende bat oso kritikoa dana pandemia aurre egiteko hartu diren neurriekin eta mesfidantza handia dituztenak edo adibidez txertaketarekin ere oso kritiko dienak, ez? Zuk osasun neurriak mesfidantzaz hartzen dituztenei ze esango zenieke? Hortan, jartzen naiz pixkat gor xamarra jartzen naiz eta esango nieke ubin bueltat emateko. Hone semiakin itziteko. Parra egiten de, baina serioa da, bai. Bai, direktamente. Ni gainaz ezautu dute kasuen bat jajaja eta geho goienean dara. Bai, ez da urrutiko gainaz, Eta... Beira, bakoitzak izango dugu gure burutazioak, ez? Bakuna goizegi, igual probatu gabe dago, ez dakizer, maskarillak etxorra da, osea, inoxente dutxak. Hoi, ni uste dala polondrez lan bat. Zu, bari mazu sinisten, bakuna igual honi izango gara. Gainaz, haidea gukin jokatzen haidea. Nire atea esaten nian, atea, gripoko bakuna ze jartzezu, Pfizer, AstraZeneca ozen jartzezu, ni uzdokit. Digo, eta ze arazoak azu bain jakiteko, zein jarri bizue, eta zein, alde hortatik nire usteet, haideala jendeak kutsatzen. Bakuna bat dola, eta bakuna dala guain tresna bat, maskarilla, nazkarri jo ikentzeko. Hola esan da, igual... Igual ez da asmatu, edo ez dugu asmatu gu barne komunikatzen, ez? Ni gorra hau izan nintzen, Ni gorra hau, porque ikusi da gor ibili dian tokitan bere etekina sortu dela. Eta alde hortatik, ni usteet informazio ez dakit gehiegi o sensazionalista puntu bat hartu duen, eta horren bidez batzuk bain duela belana, baina nik uste gauza batzutan nik goatzen naiz hau dena hasi zanean gainaz esaten duna. Gu euskaldunak ean bezala, ez? Txintxo jarriko dugu maskarilla eta esateguna ingo dugu fijo. Eta alde hortatik hasieran oso txintxo onduenean, eta gero izan da un poco más de, como que igual nekea izango ere, ez? Seguro. Eta ni uste haintzen duenak, beira, beltza balima, beltza. Ez ibili beltza, txurilla, grisa, porque erotuetan. Bai, lehen gurten, beira, lehen gurten garai honetan, maskarilla eta ezkontzak eta lako osakiteko, etzion naino garazuk. Zeatik. Etzien autoeskundeak izango. Barkatu, ha sido un pequeño... Autoeskundeak zeuden, biztainan. Barkatu, kasuak izan. Bai, ulertu dugu. Mesedez. Ja, bueno, osa batzutan ja... Gukin jokatzen dira. Baina horrek ez esan nahi, guain maskarilla nazkarri izan, jarri behar duela, guain digeatzen zaigu pikin bat maskarriak inoteko, guain arte ondu geha, guain luzatzen du eta txintxo eta ni uste jendia berez txintxoa dela eta hola zeituko hola. Baina, eskerotzeko mokoa da. Ni momentu batzutan ez da telebista ez dut ikusi, ni esaten duen hau ez da... Hau ez da sanoa. Hainbeste informazioa eta hainbeste txakila ez da, baina buf. Bai.
Azken galdera ditxigia, eta hau ere, gonbidatu guztia egiten diegu. Noagoak 25 urte bete ditu, eta Euskaren normalizazio lan horretan, aurren aldizkari batekin hasi ginen, gero aldizkaria eta web horria, kultur elkarte bezala eta kultur jarduerak antolatzen dira, aizialdian gero eta eskaintza handiagoa da, Noagoak egiten duena, baina, biztan da, oraindik asko dagoela egiteko, ez? Zuk, 25 urteko perspektiba horretatik, eta balorazio bat eskatzen hasita, zer sumatzen duzu faltan edo ze ustezu daukala soberan Noagoak? Alegia, zer gehiago indezake edo zer eskatuko zionekin, zeniok ez duk Noagoari egiten duenaz aparte? Ni bakite, segun alde batetik izton lan egitezu, eta gainaz gauza bitxi bat esango izuete buruz, nik kabreatzi ziana, ez, esate ziaten. Oxepo, ambulantzia ez da, hemen? Digo, ez digot eskatu. Baina Noagoan azaldua. Digo, Noagoa zer da? Hau inorrek ez dizu esan. Josepo, Noagoa behiratu. Beste aldetik nik, hola, igual, paperak enduko nuke, berez ni paperik gabe oso ondo moldatzen izan, jarraitzea izuet Facebooken, denetan, web horrian, eta gainaz dazkat alarma jarrita, bakite errintze gertatzen den. Orduan alde hortatik izugarrizko lan egin dezu, eta ni ustete hortik ere, ezagun izate, hoi indartzeko. Gaurko unean, ni uste buzoia jaz gala juten. O jute malimagia da, bakizu, o trafiko... Administrazio, izunien bat. Orduan alde hortatik ni... Digitalaren alde. Ni gainaz, ben momentun dian ingen duen hori, esan genduen los electrónicos o los no electrónicos, bai? Orduan alde hortatik ni igual papera gutxi erabiliko nuke. Indar gehiago digital. Imprentakoa guain etorrikoa eta esango. Ese tío hay que matarlo. Baina ni ez dakit, ni genialian Noagoa jatzenako, igual Noago berri bakat... Ja, jaso dezu zara, ez? Bai. Bestela, gaurko unian bezala, WhatsAppez o Telegram bidez, Telegram ez dakit ere hoitze zuen. Ez, baina badaude edabide asko, gero eta gero erabiltzen Telegram da, ez noiz ez dut publizitatean, baina goin beste baliabide ezugarri izan da pandemia gai honetan. Eta komunikazio egiteko, ez dakit balio zaizuen, baina ni animatuko nizoke hoi ere erabiltzeko. Telegram badaude grupos de difusión deitzen zaiena, eta ni hortik berri hon... Bueno, nire, osango izut, nespientzez da, WhatsApp ez da katxondeo, Telegram da, como... Serio? Más serio. Orduan, hoi hola erabiltzet. Orduan, ni bai hartuko nukela, ez dakit, como sugerencia, ez dakit nola esan. Apuntatuta, geratzen da. Eta beste aldetik gui pioa lan dugu urte hauetan. Beti ez oso izan deunean, o beharren bat izan deunean, hori onduzate orduan alde hortatik muxo handi bat, eta talde osuai, eta benetan, bihotzez, hori, bihotz hortatik, eskarrik asko, eta segi aurrea. Hoi bai, igual paperak endo. Bale, oso eskerrik asko. Iradokizun egeri, muxuaren gatik, eta beste bat bueltan, zuek ere lan edarra egiten duzu eta, eskerrik asko denbora eskaintzagatik eta beste bat hartu. Bai, ni esker oso guztu handu nahiz, Bai, gure bai. Animo, beste 25 urte. Gutxinez. Eman horra. Gure egon egiten zen hor. Zu bai, ni ja. Zure egon zea. Oso ondo.